Kaixo, Aitor naiz, Bilbokoa. Eta janda janen jarratzailea naiz, eta gaur egingo dut Oilasko liburuak. Goazen ba. Bueno, Oilasko liburuak egiteko behar ditugu 3 arrautzak, ogi birrindua, oilaskoa, urdaiazpikoa, gazta eta gatza. Hasteko puskatzen ditugu 3 arrautzak. Eta oso ondo irabiatzen ditugu arrautzak. Prestatzen dugu oilasko zerrak eta ipintzen ditugu gazta eta urdaiazpikoa. Ixten dugu zerra beste zerrarekin eta hasten gara arrautzarekin eta ogi birrinduarekin. Ipintzen dugu zartaginan olio asko. Eta hasten gara frijitzen Oilasko liburuak. Itxura dorauta ikusten dugunean, amatatzen dugu sua eta ipintzen ditugu Oilasko liburuak plater batean. Labana batekin egiten dugu mosketa bat, ea puntuan badago. Eta hau izan da dena, eskerrik asko eta on egin.